Atzen historia bat kontatu nahi dizuet. Atzak, atzamarrak, ez dakit nola deitzen diozuen zuek. Nik bietara, atzak eta atzamarrak. Eta galdetzen badizu ezen baditugun, seguro gehienak badakizuela, ez da? 10, atzamar, 10 atz ditugula, ez da? Eta 10 arte kontatzen, hasiko gara. Baina imaginatzen du baita ere, zuetako askok badakizuela 10 arte kontatzen. Baina ez dugu kontatuko hola 10 arte, hola, bat birola, ez. Edo 1, 2, 3, 4, 5, ez, hola ez. Bat matxin parrat kontatuko dugu. Bakizuen? Zuetako batzuk segurazki, bai? Beste batzuek gaur ikasiko duzue. Begira, bat matxin parrat kontatzeko, lehenengo, alba dugu behintzat, behar dugu esku bat. Etxean norbait baldin badukazu inguruan, eskatu, maileguan, esku bat, bai? Eta inguruan inorrez badukazue, bani bezala, norberak bere buruarekin da bere gorputzakin gozatzea ere gauza ederra da, ez da? Hoxe, horrela jarriko dugu esku bat, bai? Beste norbaitena baldin bada, hortxe, eta gurea baldin bada, holaxe, bai? Eta hasiko gara, bai? Prest? Bat matxin parrat. 2 patxi ipurdi, 3 kolkua bete diru, 4 sardina bakalau, 5 kakatan lost, 6 kortabete behi, 7 katuari xapi, 8 katilu bete zorri, 9 narrua erantzi, 10 hemen kilimako langoiti bere nahi duzuen bezala. Atzen historia, hau zan buru argiena, hau zan ederrena, hau zan luxiena, hau zan bizkorrena, eta hau zan indartsuena. Eta indartsuenak egiten zituen jo egiten zuen bizkorrena, eta jo egiten zuen luziena, eta jo egiten zuen ederrena, eta jo egiten zuen buru argiena. Eta egun baten, bere aitak esan zion, ezu, zergatik jotzen dituzu zure lagunak? Nahi dudalako. Eta zure lagunak jo beharrean, ondo tratatuko bazenitu? Agian? Gauzak hobeto joango lirateke, ez? Bueno, igual. Eta orduan, indartsuenak, gozo egin zion bizkorrenari, eta matxe egin zion luzienari, eta kilimak egin zizkion ederrenari, eta besarkatu zuen estu buru argiena. Eta horrela, indartsuenak, hotza eta beldurra auki zuenean, guztiek, bizkorrenak, luzienak, ederrenak, eta buru argienak, besarkatu egin zuten. Eta ordutik aurrera, laguna handiak egin ziren 5 atzak. Eta batera eta bestera ibili ziren, mundua korrituz batera eta bestera, ikusten eta entzuten zituzten historia guztiak beraiekin hartuz. Eta izue, bakizue zer? Noizian behin, nire 5 atzak behintzat niregan etortzen dira. Eta abelarrian jarri, eta historia ederrak xuxurlatzen dizkidate. Agian zuei ere, mendik aurrera, hori gertatuko zaizue, nor daki? Eta zuetako norbaiti historiaren bat kontatzen baldin badizue, etorri eta kontatu niri.